あまり、参戦テレビスミリアン選手クリルなんでラネギプレイトンバンベレアスケネコカルグポリティコアデロゴンセネアゴベナーレスリングペセラサイアトセンバーバイノスキエタレンエタリノルバイノラバイba hori detenitzen komandoak eta justizia aurrean jartzen etako kideak, ezta? Baina baita ere saiatu izan beste alde, ba giza eskubide hoien urraketak gertatzen ziren tokian, adibidez, Intxaurrondoan, ze han dauz oso larriak gertatu ziren eta justu ba Lasata Zabalaren Audientzia Nazionalan egin zuen testigantza Galindoaren kontra eta bere ingurukoren kontra eta zigortuak eta kartzelatuak izan ziren, ezta? Garai horretan Amari oso ausartza izan zen, zatiken berak horrela pentsatzen zuelako, giza eskubideak denon gainetik daudela, ezta? Eta, izateko iritzaileak baita ere, Partido Sozialista edo Partido Sozialistako erakundeek partidua bezala zerbait esatea gertatutakoari buruz. Azkenen egia jakitea oso sanogarria da denontzako eta bati bat sufritu dutenontzako. Ze pagina edo horri hori pasatzeko lehen jakin imarra zer gertatu den. Eta hori dena esan da gero, espero dut, datorren urtean, hemen bilatzen garenean berriro, ba, berriro ez hitz egiten hastea gauza hobetaz, o hitz egin beharra ez izatea. Ze nik uste dut ordua dela ja, ba, gauza hobek aklaratzeko eta ez hurrengo belaunaldiari uzteko gertatutako azaltzeko eta argitzeko behintzat. Eta besterik esker, besterik gabe berriro mila esker etortzagatik eta segituko egun lan pixkat egiten zentzunetan.